Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira gaur azaroaren 3 asteazkena, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Justizia eta lurralde elkartasunean oinarritutako udal finantzaketaren eredu berriak 9 milioira igoko du datorren urtean Baztan bidaso eremuko udalentzako esleipena oraingo ekitaldian, baino 1.700.000 euro gehiago. Edukaen digital hitzarmenak Nafarroko hezkuntza sistemaren ekipamentua indartu du, 3.150 ekipo informatiko eramangarri berrirekin. Nafarroko Unibertsitate Publikoan euskaraz ikasteko eskubidearen aldeko kanpaldia hasi dute ikasleek. Irujo kontseilariak enpresen eta kontsumitzaileen energiaren kostuak arintzeko neurriak aurkeztu ditu 30 milioikoak. Gobernuak Barainainen birgaitu dituen alokairuko azken 29 etxe bizitzek berogailuen kontsumoa 82 jaitsi dela ziurtatu dute. Lepoeder Lepotik Doneiako bideko tartearen neguko istea aktibatu da azaroaren 1 martxoaren 31 bitartean. Iruñako osoko bilkurak ostegunean eztabaidatuko du 5 milioi euroko aurrekontu aldaketa egiteko proposamen bat Iruñako udalaren gastu orokorretarako. Udalak eredu berri bat ezarri du Kardenali Lundain ikastetxe publikoko disuasio aparkalekuan zeina debaldezkoa izanen baita lehen 24 ordutan. Iruñak Agility zirkuitu bat estrenatuko du Trinitarioseko parkean zakurrendako ariketa eta jardueretara zuzendutako 3.500 metro kuadroekin. Noaingo batailari buruzko hitzaldi ziklo antolatu du Nafarroko artxiboak. Xakobeoa edo Zilarrezko Aroa Nafarroko liburutegiaren hurrengo ekintzen artean. Justizian eta lurralde elkartasunean oinarritutako udal finantzaketaren eredu berriak 9 milioira igoko du datorren urtean Baztan bidasoa eremuko udalentzako esleipena oraingo ekitaldian baino 1,7 milioi gehiago. Baztango udala 500.000 euroko igoerarekin inguru horretan gehien igotzen den udala da eta 3,2 milioi euro jasoko ditu. Nafarroko gobernuak eta parlamentuko talde gehienek adostutako udal finantzaketarako eredu berriak ia 9 milioi eurora igoko du, helduden urtean Baztan bidaso eremuko udalei esleitzea haien funtzionamendua eta herritarrei ematen dizkieten zerbitzuak finantzatzeko. Aurten baino 1.700.000 euro gehiago. Baztango udaletxea jasoko du igoera handiena alegia aurten baino 500.000 euro gehiago guztira 3,2 milioi euro helduz. Eremuko beste 22 udalerrietan ere igoko dira, esleipenak eta batek egungo inbertsioa mantenduko du. Azpimarratu behar da udalerri bakoitzari esleitutako zenbateko guztiek evoluzionatu beharko dutela urtez urte. Horrela toki entitateetako finantzaketari egonkortasuna ekarriz. Lurralde kohesioko kontseilaria den Bernardo Zirizak eguerdian bertizen elkartu da Baztan bidaso eremuko herrietako alkatekin bere helburua izanik finantzaketa eredu berria aurkeztea. Ziriza kontseilariaren esanetan finantzaketa eredu berria Europa eta Nafarroko lurralde estrategiarekin bat etorriz elaboratu da herritar guztiek sarbide berdina izan dezaten zerbitzuetara eta azpiegituretara. Adostutako finantzaketa berria sostengatzen da oinarri tekniko batzuen baitan eta azken urtean horiek definituz eta garatuz aritu dira hainbat unibertsitatetako akademikoak ogasun publikoa, ekonomia aplikatua, geografia eta lurralde antolamendu alorretakoak, hala nola, toki administrazio eta despopulazioaren zuzendaritza nagusiko eta lursarea lurralde eta jasangarritasuneko Nafarroko agentziako teknikariak. Edukaen digital hitzarmenak Nafarroako hezkuntza sistemaren ekipamendua indartu du 3.150 ekipo informatiko eramangarri berriekin. 1,5 milioiko aurrekontuarekin gailuak 2025eko Agenda Espainia digitalaren gaitasun digitalen ardatzean sartzen dira. Carlos Jimeno Nafarroko gobernuko hezkuntza kontseilariak eta Jose Luis Arasti Espainiako gobernuak Nafarroan duen ordezkariak aurkeztu dituzten Nafarroko hezkuntza sistemaren digitalizazioa indartuko duten 3.150 ekipo informatiko baino gehiagoren
banaketaren xehetasunak. 1713 Chromebook 905 oinarrizko ordenagailu eramangarri eta 532 ordenagailu eramangarri aurreratu kasu honetan. Foru Komunitatea Hezkuntza eta Lanbide Heziketa Ministerioaren Ekonomia gaietarako eta eraldaketa digitalerako ministerioaren eta red.es enpresa erakunde publikoaren artean sinatutako edukaen digital hitzarmenari atxiki izanari esker. 2020ko urriaren 30ean Carlos Jimeno Hezkuntza Kontseilariak sinatutako foru agindu bidez onetsitako atxikipena. Nafarroako Unibertsitate Publikoan euskaraz ikasteko eskubidearen aldeko kanpaldia hasi dute ikasleek. Helduden larunbatean euskaraz ikasteko eskubidearen alde Iruñan eginen den manifestazioari bultzada bat emateko asmoz, Nafarroko Unibertsitate Publikoen ikasle kanpaldi bat egin da. Unibertsitateko euskara taldeak martxan jarritako dinamika honen barnean, astean zehar egitarau bat garatuko da. Larunbatean manifestazio eguerdiko 12 aterako da Iruñeko Baratxurien plazatik. 34 urte dira, NUP sortu zenetik eta euskararen gaia beti izan da bigarren edo hirugarren maila batean. Kanpaldi honen bidez, euskarak bizi duen egoera azalerazi nahi dugu. Bai eta unibertsitateak gure hizkuntzarekiko hartu duen jarrera. Gainera, ikasle mugimendu osoak babestu ditu ekimen hauek eta argi geratzen da ikasle komunitatearen babes handia duela euskaraz ikastearen aldeko borrokak. Gaztelania eta euskara Nafarroako hizkuntzak direla eta beraz, unibertsitateko kide guztiek biak jakin eta erabiltzeko aukera duela dio NUPeko estatutuen 118. artikuluak. Bertako eskaintza aldiz ez dator bat egoera soziolinguistikoarekin eta gure eskubideen bermeekin ere. Euskararen ezautzak gainera gora egin du eta herena baino gehiago garaia da unibertsitatean ikasten dugun ikasle euskaldunak. Garaipen txiki batzuk lortu ditugun arren ez da aski. Ez baita oraindik euskararen gaia zintzoki landu eta normalizazio linguistikoan urratsik eman. Egun euskara 3. mailako hizkuntza dela irmoki salatzen dugu. Lehenago auspotzen baitu unibertsitateak ingelesa euskara berbera baino. Urte luzez aritu gara eskubide linguistikoen alde borrokan, eta gaurkoan honako puntu hauek exigitu nahiko genituzke. Nafarroako Unibertsitate Publikoan euskara arautzen duen egitura legalik ez dagoenez, euskara arautuko duen euskara plana martxan jartzea eta euskararen errektorea ordetza bat sortzea. Euskarazko kredituei dagokionez, aurreko kurtsoetan emandako pausoak jarraitzea. Ikasleen kontratazioan euskara aintzat hartzea. Uniko langileak kontratatzerakoan euskararen ezagutza bermatzea. NUPeko euskararen aldeko borrokaren gidaritza euskara taldeari dagokion arren Nafar jendarte osoaren borroka dela azpimarratzen dugu. Eta bide batez, larunbat honetan, azaroaren 6an, goizeko 12etan Baratxurien plazatik hasiko den mobilizaziora bertaratzeko. Entzun gaitzatela, ikus gaitzatela. Hemen badela euskaraz ikasi eta bizi nahi duen komunitate indartsu bat. Gure eskubideak zabaltzen dituztenean, ez garenak gelditzen eta gure eskubideen alde borrokan jarraituko dugula. Euskara gaia, bada garaia. Unibertsitate euskaraz orain. Irujo kontseilariak enpresen eta kontsumitzaileen energiaren kostuak arintzeko neurriak aurkeztu ditu 30 milioikoak. Horien artean daude autokontsumorako eta biltegiratzeko instalazioetarako 12 milioiko laguntzak azaroaren 10etik aurrera eskatu ahal izango direnak. Autokontsumorako eta energia berriztagarriko iturrien biltegiratzeko laguntzen. Mikel Irujo ekonomi eta enpresa garapeneko kontseilariak aurkeztu ditu enpresa eta kontsumitzaileen energiaren kostuak murrizteko neurriak. Guztira 30 milioi euro inguru Nafarroko administrazio enpresa eta herritarren eraldaketa energetikoa bultzatzeko. Hoien artean 12 milioi euroko laguntza deialdi berria iragarri du autokonsumorako instalazioetarako. Aipatu laguntzak enpresek erakunde publikoek eta partikularrek eskatu ahal izango dituzte azaroaren 10etik aintzinera, Nafarroko aldizkari ofizialean argitaratu ondotik. Ekimena Espainiako gobernuaren berreskuratze eraldaketa eta erresilientzia planaren barruan kokatzen da eta Next Generation Fundsekin finantzatuta dago.
Beste jarduera batzuen artean diru laguntza eskuratu ahal izango da ekipamendu elektromekaniko eta hidraulikorako naiz kontrol ekipo eta ekipamendu osagarrietarako. Gainera, monitorizazioa eta kudeaketa sistemak, proiektuen eta memoria teknikoen erredakzioa eta zuzendaritza fakultatiboa sartuko dira besteak beste. Hirujo kontseilariak bere aurkezpenean nabarmendu du Nafarroako gobernuan neurri ugari burutzen ari dela transizio energetiko baterako bidean aurrera egiteko. Aldaketa bat beharrezkoa baita egungo energia sistema 80% iturri fosiletan oinarritua petrolioa, gasa eta ikatza, zikina eraginik gabea eta garestia da eta. Batetik zikina da planeta kutsatzen dugulako egun larrialdi klimatikoan egon arte. Ez da eraginkorra kanpokoen erabateko mendekotasuna sortzen digulako, eta garestia da Nafarroan gure barne produktu gordinaren 9% erregai fosilak eskuratzeko erabiltzen dugulako. Laguntzak 6 pizgarri programatan banatzen dira eta autokonsumorako diru laguntzak estaliko dituzte zerbitzuen sektorean, ekonomiako beste ekoizpen sektore batutan eta bizitegi sektorean, administrazio publikoetan eta 3. sektorean. Gainera, programak zerbitzuen bizitegi sektorean eta bizitegi sektoren lehendik dauden autokonsumorako instalazioetan biltegiratzeko izango dira. Azken programa bizitegi sektorean energia berriztagarri termikoen instalazioak egiteko izango da. Egoera batzuetan foru gobernuak tarte txikia du, hala nola gasaren edo petrolioaren prezio orokorrean. Gaur egungo beste arazo batzuei dagokionez, gure foru komunitateak ez du eskumenik, hau da, emisio eskubideen erregulazioa eta energia sektoren erregulazioan, adibidez, foru gobernu gisa, ez daukagu kompetentzia horiek. Hori bai, ingurumen eta ekonomiaren ikuspuntutik eredu jasangarriago batera energi transizioa babesteko dinamizatu eta sustatu behar dugu. Alde horretatik, Nafarroko gobernuak gaur aurkezten ditugun laguntza eta pizgarri fiskalak lantzen ditu. Guztira, esan dugun bezala, 30 milioi euro inguru Nafarroko enpresen eta herritarren energia eraldaketa bultzatzeko. Gobernuak Baarainainen birgaitu dituen alokairuko azken 29 etxebizitzek berogailuen kontsumoa 82% jaitsi dela ziurtatu dute. Aierdi lehendakariordeak Nasubintzako parkearen 25% energia birgaitzea iragarri du 2023 arte eta 14 milioi inguruko inbertsioa Arga Ibaia plazako maizterrekin izandako topaketa batean. Nafarroko gobernuak Nasubintzako parke propioaren energia birgaitzeko eta irisgarritasuneko programa areagotuko du 2023 arte 25 urtetik gorako 269 etxe bizitza babestutan esku hartuz. Iruñako eta eskualdeko hainbat auzotan eta Tuteran daudenak, eta inbertsio globala 14 milioi euro ingurukoa da. Aierdi lehendakariordeak Nasubintzako parkearen 25% energia birgaitzea iragarri du 2023 arte eta 14 milioi inguruko inbertsioa erran bezala Arga Ibaia plazako maizterrekin izandako topaketa batean adierazi du. Lepoeder Lepotik Doneiako ebideko tartearen neguko istea aktibatu da azaroaren 1 martxoaren 31 bitartean. Neurriak erromesen eta larrialdietako langileen segurtasuna bermatu nahi du, lainoak eta elurrak gehien erasandako zatian. Nafarroko gobernuak Doneiako bidearen Nafarroko sarreraren ekialdeko saihesbidetik igarotzeko murrizketa aktibatu du. Untxo, Horizon eta Lepoederreko Lepotik Orriagara doana. Azaroaren 1 astelena martxoaren 31 arte berriz bide horretatik igarotzeko muga ezarri du. Neurriek erromesen eta larrialdietako langileen segurtasuna bermatu nahi du lainoak eta elurrak gehien erasandako zatian. Osoko bilkurako ostegunean eztabaidatuko du 5 milioi euroko aurrekontu aldaketa egiteko proposamen bat Iruñeko udalaren gastu orokorretarako. Hainbat partida barne hartzen ditu hala nola energia gastu handiagoetarako partida, langileria gastuak, gauzatze desbideratzeetarakoak, gaiarrerentzako finantzak eta osagarrirakoa edo mailegu bat kitatzekoa.
Lehendakaritza batzordeak goizean ezagutu du aurrekontu aldatzeko proposamen bat, 5.041.000 euroan, Iruñeko udalaren gastu orokorretarako. Bertzea bertze barne hartzen dira elektrizitatearen edo gasaren prezioaren igoera arintzeko partidak. Gaiarre antzokiarentzako ekarpena eguneratzekoak, banku komisioen, izapide administratiboen edo material teknikoaren hornikuntzaren ondoriozko gastuak doitzekoak, eta udaltzaingoaren soldatetarako eta etxez etxeko laguntza zerbitzurako kontratazioetarako partidak. Proposamen hori osteguneko osoko bilkuran eztabaidatuko da behin betiko onesteko. Aurrekontu aldaketa horrek 1.004.924 eta 1.200.000 euroko bi partida ditu langileria gastuak gauzatzeko desbideratzea osatzeko. Zehazki udaltzaingoko funtzionarioi ordainsariak eman eta etxez etxeko laguntza zerbitzuak behin-behineko langileak kontratatzeko egindako gastua finantzatzeko urrenez urren. Proposamenean jasotzen diren beste alderdietako batek zerikusia du produktu energetikoen prezioaren igotzearekin. Iruñeko udalak aurrekontu aldaketa horren bidez orekatu nahi du elektrizitatearen, argiaren eta gasaren kostuen igoera eraikin publikoetan eta argiteri publikoan. Gorakada hori 1.136.904 euroan kuantifikatzen da, honela banaturik. 27.585 euro ikastetxetako, eraikinetako, kiroldegietako eta zibiboxetako elektrizitate kostuetarako. 451.758 euro ikastetxetako gas konsumo handitzeagatik. 430.040 euro udal eraikinetako gas konsumorako eta 227.531 euro argiteri publikoko energia gastu handigoetarako. Lehendakaritza batzordean aurkeztutako proposamenak 268.172 euroko partida badu Gaiarre antzokirako finantzaketa osagarri gisa, eta horrekin udalak pandemia dela eta txarteldegiaren diru sarrerak murriztearen ondorioz, kultur entitatean aurreikusitako defizita orekatzea du helburu. Udalak eredu berri bat ezarri du Kardenal Ilundain ikastetxe publikoko disoazio aparkalekuan, zeina doakoa izanen baita lehen 24 orduetan. Lehendakaritza batzordeak aparkalekoan egin den instalazioa bisitatu du eta sistema horrekin azaroaren 9 jarriko da martxan. Azaroaren 9 astearterekin Iruñeko udalak abian paratuko du aparkaleku eredu berri bat gaur egun Kardenal Ilundain ikastetxe publikoaren ondoan dagoen aparkaleku sorta librean. Xedea da garraio modua aldatzeko disuasio aparkaleku bat sortzean, non debaldezkoa izanen baitira aparkatzeko lehenbiziko 24 orduak bigarren egunetik aintzinera ordaindu beharko delarik. Iruñeko udalak 70.943 euro inbertitu ditu irakurketa kameren bidez sarrera eta irtera kontrolatzeko sistema bat ezartzeko. Lehendakaritza batzordeak Marcelo Zelaieta etorbidearen eta Kaputxinosen biribilgunearen inguruan dagoen aparkalekua bisitatu du Iruñeko udal mugarteak Ansoinekin muga egiten duen tokian. Asmoa da egungo aparkalekua txandakako aparkaleku eremu bilakatzea. Eremu horretara joaten diren personei autoak egunero hor doan uzteko aukera emanen diena, handik aurrera oinez edo hiri garraio bidez joan alizateko. Hala, helburua da auzoko kaletan barne zirkulazioak saihestea, inguruko bide segurtasuna hobetzea eta jasangarritasuna areagotzea. Aparkalekuak 250 toki ditu, baina gaur egun, kopurua ez da hori, ibilgailu asko, modu iraunkorrean aparkatuta baitaude. 100 toki baino gutxiago txandakatzen direla kalkulatzen da. Aparkalekura sartzeko barrerak automatikoki irekiko dira, irakurketa kamerek ibilgailuaren matrikula detektatzen dutenean. Gauza bera gertatuko da aparkalekutik irtetean egonaldia 24 ordu, baino gutxiagoa izatekotan. Bestela 24 ordu baino gehiago aparkatuta bada, aldez aurretik zenbatekoa ordaindu beharko da matrikularen zenbakia adierazez. Ez da inolako tiketerik izanen. Aparkalekua debaldezkoa izanen da lehenbiziko 24 ordutan. Ordutik aintzinera 4 euro ordainduko da egun bat aparkatuta edukitzeagatik, eta 3 euro bigarren egunetik eta hurrengotik aintzinera.
Iruñeko udalak neurri hori esperientzia intzindari gisa abian jarri du, hiriko beste aparkaleku batzutara ere eramateko asmoarekin, nahi duten efektua lortzekotan. Udalaren asmoa aparkalekuri egunero erabiltzea da, errotazioa handiarekin eta gasturik gabe herritarrendako eta egun edo aste batzu bertan ematen dituzten ibilgailuentzat iraupen luzeko aparkalekutzat ez hartzea. Aparkalekuak sarrera eta irtera kontrolatzeko barrerak izanen ditu, aurreko naiz atzeko matrikulak irakurtzeko kamerak eta kutxazain automatikoak ordaindu ahal izateko. Egun bat baino gehiago aparkatuz gero. Halaber, zaintza kamerak, argiztapena eta interfono sistema bat egonen dira eguneko 24 ordutan zentral batekin komunikatzeko. Aparkalekuak egungo egitura mantenduko du, asfaltatutako zirkulazio bideekin eta zagorrezko aparkaleku gunearekin. Iruñeak agility zirkuitu bat estreinatuko du Trinitarioseko parkean, zakurrendako ariketa eta jarduera zuzendutako 3.500 metro kuadrorekin. Dotazio hori zakurrendako erreserbatutako espazio gisa, hiri guztian barna dauden aisialdirako 29 gunei gehitzen zaie. Iruñeko udalak Trinitarioseko parkeko 3.500 metro kuadroko eremu batean disuasio aparkalekuaren atzealdean agility zirkuito bat instalatu du, zakurrek ariketak eta jarduerak egitera zuzendua. Dotazio hori hirian zakurrendako bideratuta dagoen 30garrena izanen da, eta guztira berezko ezaugarriak dituzten 12 elementu izanen ditu zakur guztien tamainetara egokituak. Iruñeko agility zirkuitu berria 12 elementuz osatuta dago, bertzea bertze, jauzi hesiak, taulak horma jauzi bat, jauzi gurpil bat, luzera jauzi egiteko gailu bat, kulunka bat, igo eta jaisteko arrapala bat, pasabide bat, tunel zurrun bat eta slalom taula bat. Hoiei gehitu behar zaie eremurako informazio kartel bat gailu bakoitzaren funtzionalitateak azaltzeko erliebean grabatutako marrazkiekin. Elementu horiek guztiak SM eta L tamaina kategorietara egokituta daude, nazioarteko zakur federazioarekin bat. Guztira 27.000 euro gastatu dira, horietatik 10.000 egitura hori osatzen duten bankuak, argiak, iturri bat eta isteko hesia jartzera bideratuta dira. Eta gainontzeko 17.000 eurorekin zirkuitua osatzen duten elementuak erosi dira. Barrutirako 2 sarbide egin dira, bat Trinitarioseko aparkalekutik bertatik eta beste bat Kosterapea parketik, Arga ibaiaren pasealekutik. Noaingo batailari buruzko hitzaldi zikloa antolatu du Nafarroako artxiboak. Azaroaren 27an larunbata amaituko da baluarten egingo den garaiko abestien kontzertu batekin. Nafarroko Errege Artxibo Nagusiak Noaingo batailari buruzko hitzaldi ziklo bat programatu du azarorako. Gerra 1521eko Nafarroan indarkeria eta gatazkak bizitzea erakusketa dela eta orain zentro horretako erakusketaretoan ikus daitekena. Azaroren 27an larunbata amaituko da baluarten egingo den garaiko abestien kontzertu batekin. Xakobeoa edo Zilarrezko Aroan Nafarroako liburutegiaren hurrengo ekintzen artean, azaroan eta abenduan ere memoria historikoaren aldeko jardunaldiak edo migrazioaren eta giza eskubideen inguruko ekitaldiak egingo dira. Nafarroko liburutegiak proposamen bat eskainiko die erabiltzaileei azaroan eta abenduan, memoria historikoari, Zilarrezko Aroko kulturari, Xakobeori, migraziori edo personen giza eskubidei buruzko hainbat programa izango dituena. Gainera, hitzaldi, mahai inguru, proiekzio, tailer eta errezitaldiekin osatuko da. Eta hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.